2020ko arraina-azoka bertan bera geratuko da COVID-19 dela eta, ondorioz ez da normalean ospatzen den bezala ospatuko, izan ere COVID-19ak sortutako osasun krisiak milaka lagun biltzen dituen ekimen berezi hau bertan bera ustea behartu du. Hala ere, honek ez du esan nahi ezer ere egingo ez denik. Arraina-azoka elkarteak asteak daramatza lanean helburu garbi batekin. Aurtengo arraina-azoka egungo egoerara moldatzea eta bere espiritua mantenduz eta arrantza sektorea eta izaera balioan jarriz ekimen hau aurten ere egitea. Arraina-azoka elkarteak ez zuen urte hau zuriz utzi nahi eta duela zenbait astetik hona gogor dabil lanean azoka beste era batera egiteko. Ekimena bertan bera uzteko eta formatua aldatzeko erabakiak aho batez hartu dira, sektorearekin 1 euro kontsulta eginda eta adostasuna bilatuz. Postuak kalean jartzeko ezintasunaren aurrean, postuak etxeetara eramatea bihurtu da helburu nagusi. Bada, ideia honi tiraka, arraina-azoka birtualean bihurtuko da aurten. Azoka birtualak 2 helburu izango ditu. Arraina-azokak guztion egutegian jarraitzea eta sektoreko enpresei erakusleio garrantzitsu bat eman eta negozio aukera berri bat eskaintzea. Hau da, azoka birtualak erosketa bideratzeko puntu bat izango du. Gainera, 3 egun zabalik egon beharrean, aurtengo edizioa maiatzaren 22, 23 eta 24an egitea aurre ikusita zegoen, maiatzaren 18tik 24ra irekita egongo da. Arraina-azokak gainera webgune berria estreinatu behar zuen aurten eta horrela izaten jarraituko du. Webgune berriak azoka birtuala izateaz gain beste gauza asko eskainiko dizkio bisitariari. Berriak urteetan zehar emandako hegaluze sariak, erronka garbiaren gaineko informazioa, solidaritate gunea, babesleen eta kolaboratzaileen izenak, aurreko urteetako egitarauak, urte guztietako kartelak, argazki eta bideoak, guztia helbide honetan. ubikoitza.bizibermeo.eus/arraina-azoka.